Ui, kaixo, hemen harrapatu nauzue gauzak pixka bat prestatzen. Magia tailer bat egingo dugulako, beraz, material guztia hartu eta oraintxe hasiko gara. Oraingoan erronka magiko batekin natorkizue. Zer da erronka magiko bat? Begira, nik erronka bat jarriko dizuet. Reto bat, begira. A5 tamainuko orrialde honetan, folio erdi bat da. Honetan egin behar duzue zulo bat. Erdi-erdien. Zulo bat, eta zulo horretatik zeuen gorputz osoa pasatu behar duzue. Ikusten duzue zelako tamaina duen, zuek pentsatu. Nola egin daiteken hemen erdian zulo bat, zeuen gorputz osoa pasatzeko. Bideoaren amaieran irakatsiko dizuet nola egin. Baina zeuen pentsatu, ea lortzen duzuen pentsatu. Lehenengo magia egingo dugu, begira. Horretarako, paperezko bi zinta dauzkat hemen. Eta, zuen badakizue zinta bat hartuzkero. Eta erditik ebagitzen baduzue, zer da normal ateratzea. Zinta bat badaukagu. Eta erditik ebagitzen baldin badugu, bi zinta aterako dira, ez? Hori da pentsatu dezakeguna. Baina benetan egiaztatzeko egingo duena da, froga egin, ikusteko benetan hori agertzen den, beraz. Orain hau askar jarriko dut. Momentu batean gaude, bai. Eta jazta. Oin arte, ebaki dut, beraz, noski hemen, bi zinta saltzen dira. Normala denez hori pentsatzera eramaten gaitu eta benetan hori da gertatzen dena. Baina ikusi nire botere magikoak erabilita. Zer gertatzen den? Jazta. Hartazak hartu, eta, berriro ere askar jarriko dut. Hemen daude, ebagita. Bizatitxoak horrela egin, eta bizatitxoek bat egin dute. Baina orain bai zinta badaukagu. Zer gertatuko litzateke jaun Andreok, zinta hau bitan ebagiko bagenu. Orain bai algar botereak agortu zaizkit, orduan noski zinta bat erditik ebagitzerakoan, bi zinta lortuko ditugu, ezta? Ikusiko dugu aber. Horentxe. Ebagi berri dut erditik, eta orain bai ikusten denez bi dauzkagu, baina begira. Magia geratzen zen, magia txiki horrekin, zatitxo txiki horrekin, begira, bi egotea lortzen dut, baina bere biak, bata besteari lotuta. Eskerrik asko. Jaun Andreok, zintekin egin dugun magia ikasteko, lehenengo eta bain, zintak prestatu gara dituzue. Zinta prestatzea oso erreza da. Egunkari batetatik zinta zati bate baki, horri baten zabalera, balio du, eta hau bi aldiz egin behar dugu, bi zinta behar ditugu, bat eta bi. Eta zinta hauek modu berezi batean pegatu behar dira. Gogoratu, lehenengo bate baki dudala, erakusteko nola bate bagita erditik bi lortzen ditugun. Orduan, hori lortzeko, pegatu behar dugu zinta bat, horrela, normal. Hau da, zinta bat, horrela pegatzen dugu. Zeloarekin hartu eta pegatu. Vale? Eta bestea, gero erditik ebagita, eta zinta luze bat, hau da, zirkula handi bat, asaltzen den zinta prestatzeko, egin behar duzuena da, horrela pegatu beharrean, hau ditzateke zinta bat normala, egin behar duzuena da, alde bat hartu, eta buelta erdia eman, buelta oso batez, buelta erdia, begira, horrela pegatu beharrean, egin behar duzue, hortxe pegatu, bale? Orduan, horrela ikusten da pixka bat, pegatuko dut zuek ikusteko. Magoi ere hau gertatzen zaigu, bale? Bai, gertatzen zaigu, ez dago magiarik hau konpontzeko.
zinta normala, bueno, ikusten duzu desberdintasuna, ezta? Zinta normal ikusten da ez duela inolako tolezdurarik, eta honek tolezdura raro bat du. Orduan, hori ez nabaritzeko, publikoak hori ez nabaritzeko, zintak erakusterakoan, zinta honeri horrela egin. Orduan horrela ja, bueno, ikusten da biak dekiela horrelako tolezdura raro bat, eta ez du ematen ezberdina direnik, bale? Orduan, hartzen duzu euretako bat. Prestatu gabe dagoena, bale? Hartzen duzu euretako bat, eta erditik ebagiritzerakoan zer sortuko dira. Bi zinta banandu, baina horrela prestatu duguna hartzen baldin baduzue, eta erditik ebagitzen baldin baduzue, egin afroa etzen, hartu papera, toloztu, pegatu, eta egin afroa. Ea zer gertatzen den. Erditik ebagitzerakoan, bi beharrean, aro handi bat lortuko duzue. Eta aro handi hori, berriro ere, erditik ebagitzen baldin baduzue, bi aro lortuko dituzue bai. Baina bi aro horrek, bata bestearen barruan, egongo dira. Bai. Prestatu itzazu etxean zinta hauek, hartasiak hartu, eta praktikatu. Jaun Andreok, magia hau egiteko paper zati batetatik 7 pelotatxo txiki ebaki, hartu paper zatia, eta pelotatxo bat egin, eta horrela 7 egin arte. Eta 7 pelotatxo hauek dituzuenean, bueno, egia esan ez dira pelotatxoak, ez. Hauek biak, 2-8 dira. 2-8, goze zintzen ari den 2-8. Eta hauek bostak, bost ardi dira. Bost ardiak eta 2-8. Zer gertatzen da 2-8 hauek ardiak jan nahi dituztela. Orduan, 2-8 hauek bakoitza esku batean sartuta, joan ziren ardiak hartzera. Eta ikusi zutenean hartzaia bere etxera joan zala, hor bost ardiak bakarrik gutxita, 8etako bakoitzak, ardi bat hartu zuen. Baina zer gertatu zen, momentu horretan hartzaiak zer entzun da, buelta eman zuela. Orduan 8ek hori ikusita, utzi zuten, ardi bakoitza bere tokian, hortxe, bai? Bat, 2, 3, 4 eta 5. Baina ez, hartzaia, bueno, falsa alarmi izan zen, hartzaia joan egin zen, horran 8ek benetan hartu zituzten bakoitzak ardi bana, baina, klaro, zirena konturatu da hartzaia makilu baten bila joan zela, eta hartzaia berriro bueltan makilarekin 8ek alde egin zuten. Eta orduan, 5 ardiak, 2, 3, 4 eta 5 elkarrekin zeuden, eta 2-8ek alde egin zuten. Hau ikasteko oso erreza da, behar dituzue noski esandakoa, 5 pelotatxo alde batetik, eta beste 2 pelotatxo beste batetik. 2 pelotatxo hauek 8ak izango dira, eta 5 pelotatxo hauek ardiak izango dira. Eta ikusi zerako trampa polita. Egia esan ez dago tramparik, dena erritmo kontua da, begira. Esku batekin 8 bat hartzen du. Beste esku batekin beste 8. Vale? Beti esku bat eta bestea, Inoiz ez dute esku berak 2 pelotatxo hartzen segidan, vale? Beti bat eta bat, begira. Bat. Eta orain esaten dugu hartzaia bueltan datorrela, orduan izten dugu hemendik, izten dugu bat, eta izten dugu bat. Hau ondo egin baldin badugu, esku batean 2 izango ditugu. Eta bestean ez dugu ezer izango. Baina jendeak, publikoak pentsatzen du esku bakoitzan bat daukagula. Baina hori ez da horrela. Esku batean 2 izango ditugu eta beste batean eserrez. Bale? Hor utzi ditugunean 5 esaten dugu, hartzaia berriro bueltatu zan, eta hartzaia joan zan, eta hartzaia joaten zanean, 8ek berriro ere bakoitzak ardi bat hartu, hemen 2-8 ditugu, jendeak pentsatzen du bakarra dagoela, eta hemen ez daukagu, eta jendeak pentsatzen du bat dagoela, bale? Horan hartzen dugu bat, eta orain bai hartzaia etorri zan makiru batekin, egiten dugu magia hongo balitzu bezala, eta hain, 1, 2, 3, 4 eta 5 daudela erakutsi, eta beste eskuan 2-8ak baino ez daudela. Claro, zergatik funtzionatzen du trampa honek? Jendeak pentsatzen duelako, 2 hauek hemen behian zeudenak zirela, baina ez da horrela. 2 hauek, hartu eta kendu ditugunez, 2 hauek edozein 2 izango dira. Eta jendeak zergatik ere pentsatzen du hementxe 2 ditugula. Hementxe 2 ditugulako, hartzen ditugu bakoitza esku batean,
Ordan hau oso argia izan bara, hau erakutsi behar dugu ondo jendeak gogoratu desan, hartzen dugu bat, eta berriro jartzerakoan, hau esku hau itxita auki behar dugu. Jendearentzako bat dagoelako bertan. Naiz eta ez errez egon, baina guk sinetzi behar dugu bertan bat dagoela. Eta hemen ere bat dagoela. Naiz eta bi eskuak itxita, berdin, igual egon behar dira. Imaginatu bi dauden eskua horrela baden badukagu, super haundi, eta ez ere dagoen eskua horrela baden badukagu, horri ikusten da diferentzia. Horrean biak igual egon behar dira, biak berdin, bale? Eta orain berriro hartzerakoan oso importante da ere esatea, otxoek, hau da, hemen eskubietan ditugun otxoek, bakoitzak hartzen duela ardia. Bakoitzak. Nahiz eta hemen eserrez euki, guk esan behar dugu, hartzen duela. Vale? Hartzen dugu. Horrela ilusioa, metxe bost, eta metxe. Guztiz, osatuko dugu. Paper txuri honen erdian zulo bat egin nahi badugu, eta bertatik pasatu, magia kontua baino, trampa kontua da. Zergaitik trampa? Modu berezi batean ebagi behar duzuelako paper hau. Begira, nik irakatsiko dizuen nola den. Erditik toloztu behar duzue, paper hori, erditik toleztu. Eta erditik toleztuta dagoenean, hartasiekin ebagi behar duzue modu berezi batean. Nik errotuladoraren markatuko dut, gero zuek hartasiekin ebagi beharko duzuena. Lehen da bizi, horrela baki. Gero horrela, horrazte. Eta ebagi duzuenean, ebagi behar duzue ere, hemendik, ona, erdirik toleztu, eta ebagitzen duzue, hemendik, badago, horrela dagoenean hartu, eta agindu bezala, erditik dagoen zulotik, zuen gorputza pasatzeko beste toki badago. De hecho, ikusi zerako handia den kamera eta guzti pasatu daitekela, nire burua ere pasatu daiteke bertatik, gauza guztiak pasatu daitezke barrutik. Jaun Andreok, niretzako plazer handi bada tailer hauetan parte hartzea, medio arraro hauetan baldin bada ere magia zeuen etxeetara eroatea. Gogoratu, ikasi ditugun trikimaioak ondo praktikatu, ondo entxaiatu, eta guraso, anaia, arrebari, txakurrari, aitita monari, nahi diozun pertsonari egin. Baina hori bai, ondo praktikatu eta badakizue, sekretua ez kontatu. Beste bat arte, agur!